Eguneroko tentsioak baretzeko ez dago erlaxazioa bezalakorik. Erlaxazioari esker gure giharren tentsioa baretzea eta atsedena hartzea lortuko dugu. Erlaxazioa, bestalde, gure gorputza sakontasunean ezagutzeko baliogarria izango zaigu. Egin ditzagun jarraian erlaxazioa aktibo batzuk. Esaterako, pilota gogor bat zapaldu eta oinazpia masaiatu. Gozatuko duzue. Belaunak haizemaleak bezala ibili. Orain, zanbuluak bezala ibili bizkarraren gainean. Lagunei lurrikararena egiteko esan. Orain gure laguna irabiagailua bezala ibiliko dugu. Orain, gure laguna sugea bezala ibiliko dugu. Gure laguna txalupa bat bezala ibiliko dugu. Garraio zinta bat antolatuko dugu eta haren gainean gure lagunetako bat eramango. Aurrera garraioa. Orain, gure laguna zaku bat bezala garraiatuko dugu. Aurrera. Gure laguna sakuta bat bezala eramango dugu. Honaino erlaxazio aktiboa. Egin ditzagun orain, tentsiotik erlaxaziora eramango gaituzten ariketak. Bat, beste baten txontxongiloa izango da. Aurrera. Kutxa batean sartu zaituztete eta Houdini aztia bezala aterako zarete. Bat, bi, hiru, atera zaitezte. Izotzezkoak zarete eta pixkanaka urtu egingo zarete. Lagun batek besteari pilota gorputz guztian zehar ibiliko dio poliki-poliki. Etzanda dagoenak pilotak ukitutako giharrak teink jarriko ditu. Gorputz guztia iragaitean lagunek altxatu egingo dute ohol bat balitz bezala. Bira erdia egingo dute eta berriro lurrean utziko dute. Ondoren, pilota pasatuko diote berriz eta etzanda dagoenak pilotak pasa ahala ukitutako giharrak erlaxatu egingo ditu. Bukatzeko, erlaxazio pasiboa landuko dugu 3 ariketen bidez. Lagunari esango diogu gure aurpegia ogi orea dela eta oratzeko. Lagunak pilota batez
gorputz guztia ukituko digu, apur bat sakatuz gorputz atal bakoitzean. Bata bestearen atzean jarrita, buruko, lepoko eta sorbaldako giharrak igurtziko dizkiogu aurrekoari. Atzekoa da gidaria. Hark egindakoa egingo dio bere aurrekoak aurrean duenari. Ariketa hau nik ere egingo nuke.